Etxegintzan, garabiak, zementua eta planoak garrantzitsuak diren bezala, nahitaezkoak dira hitzak eleberri literario bat eraikitzeko garaian. Zuzenak lasaierarik gabekoak, eraztuna atzean bezala ahokatzeko. Eider Rodriguezek maisutasunez eta maitasunez erabili du hitza, isiltasunak beinola altxarazitako pareta eraisteko, eta mututasun promesurak raskatu du, eraikuntzarako materiala eleberriaren bidez. Noiz jabetu zinen Eider material nahikoa zenuela liburu hau idazteko? Materiala baino gehiago, ez da inbeste material nahikoa neukala sentituen nuela baizik eta nik ja banuela nire barruan material bat zeina gai izango zen hau idazteko. Hau idazteko eta hau idazteak ekarriko zuena jasateko edo eramateko, ez? Hori izan zen gehiago, baina ez nuen baneuzkan oharra, baneuzkan puskak, baneuzkan asko, baina ez zen izan, gehiago izan zen gauza interno bat. Literaturarako materialaren artean zein da isiltasunaren zeregina? Handia. Isiltasunak funtzio handia betetzen du edo bete zake liburu batean, kantu batean bezala, baina azkenean idazten duguna bezain importantea da isiltzen dugun hori, eta berriz ere tensio, oreka hori goxiak utzi behar da baita ere irakurlea, baina goxe hori ere piztu egin behar da, eta hori egin daiteke hitzen bidez eta isiltasunaren bidez. Orduan, niretzako beti da isiltasuna lanerako tresna bat. Liburu hau irakurtzean jakin dugu isiltasuna ez dagoela utzik, baizik eta barruan geratutako hitzen eremua dela. Hori da, orduan, isiltasunaren inguruko gogoetak ere badaude, idazteko tresna izateaz gain gogoetak ere badaude, eta azkenean hori da, konklusioa, ez da existitzen, zein da imaginatu daiteken isiltasunezko egoerarik perfektuena, ez da existitzen, hori nik baina hobeto kontatute beste asko hemen da han, baina, literaturai gauzkiola, liburu honi, badago ilusio bat, fantasia bat, isilik egonda gauzak isildu daitezken, zure barruko zaratak isil daitezken ustea, baina gero ikusten da ez, orduan aipatzen da momentu batean, isiltzenek hiltzen darama bere baitan, eta badago hor ere bai, hitz egitea arrisku hartzea da, eta nik uste dute bai, arrisku hartze bat dela zentzu hortan. Eta historio honetan isiltasuna aita eta alabaren artekoa da, aita alkoholikoa da, eta horrek alabari mina eta lotxa zorrarazten dio, eta ura zigortzeko moduko bat da isiltasuna. Hala da, orduan zigor bezala erabiltzen da isiltasuna, eta idazterakoan harreman honi buruz beldurretako bat zen nola erretratatuko dut harreman hori, kontuan izan da isiltasunez beterikoa dela, ez dutela hitz egiten, ez dagoela dialogorik, ez dago elkarrizketarik beraien artean, orduan nola irudikatu elkarrizketarik ez duten bi personen arteko harreman bat 40 urtetan zehar. Horregatik esaten nuen, isiltasunaren lanketa importantea izan dela liburu honetan ere, eta bai, efectivamente esaten dezun hori, alabak erabiltzen du zigor bezala, eta oraindik ez dakigu aitak zergatik erabiltzen zuen. Isiltzen denean idatziko dut, gu denok elur jauzi baten moduan errestan eraman gaituen istorioa. Jakinarren hitzak ez direla nahiko, eta hala ere hizkuntza baino ez dudala mordoiloa askatzeko.
Hitza kontakizunaren zerbitzura jarri duzu eleberri honetan eta zure baitan zeneraman istorio bat kontatu duzu eta eleberriari hasiera ematen dion aipuetako batetik hartuta gauza bada pentsamendua edo bizipena eta beste bat da horri edo hori hitzen bidez azaltzea. Bai, zorionez eta zoritxarrez bi gauza diferente dira. Zorionez esaten dut, Donna Harawayk hasierako aipuan esaten duen bezala, hobeto pentsatzen delako hitza falta zaigunean. Eta zoritxarrez esaten dut, ze askotan gertatzen da, ustezula zerbait konta dezakezula, baina burruka hortan, gertatu den hori edo ideia hori, pentsamendu hori hitzetan jartzeko prozesu hortan galtzaile ateatzea, idazle moduan. Orduan ez da beti jar daitekela pentsatutako edo adierazi nahi duzun hori hitzetan. Orduan, hori gabe, tensio hori gabe, literaturak ez daukak zentzurik beraz, bai. Eleberri honetan zure bizipen edo bizitzaren erradiografia egin duzu hitzen bidez eta zenbaitetan bisturia balira bezala erabili izan dituzu, errukirik gabe, baina zintzotasunez erabilean. Bai, azken batean ez da testu konfesional bat. Horregatik esan genuen hasieratik bertatik novela bat zela. Orduan, ahalegina da material autobiografikoa erabilita, artefaktu literario bat sortzea, hori da helburua, esan da ahalegina. Baino, orduan, nik hasieratik neukan premisetako bat zan zintzoa izan behar nuela, ez zegoen beste biderik baldin eta novela hau kontatu nahi banuen. Azken batean, novela honen edo historia honen ernamuinean hain zuzen ere isiltasuna eta lotxa daude. Orduan, isiltasuna eta lotxa dira zintzotasunarekin erlazioa handia daukaten bi elementu, azkenean zintzoa zarenean lotxa puskatu behar duzu, lotxa hori berrindu egin behar duzu, eta gauza bera, zintzoa izan nahi baldin baduzu, isiltasunaren paktua apurtu egin behar duzu. Orduan beste tensio bat izan da hau, baina hasieratik neukan garbi, egite baldin manun, dana eman da egin behar nuela, eta dana eman daiteko bidea hori zela. Eleberriaren hasieran aita iktus unitate gela berezi batean dago, alabaden narratzailea helduko da, eta han bertan aurkituko da ama eta izebarekin. Ez diozu ez dagoela maitasun keinurik, soilik esaldi funtzionalak eta afekturik ez dagoela. Bai, hasieratik bertatik planteatzen da zein den familia horren konfigurazioa edo konfigurazioaren parte bat, eta horregatik esaten dut hori, importantea delako, ze harreman dauden beraien artean, hain zuzen ere, harreman horiek dira novelaren motorra, beraz, hasieratik aipatu behar dira, eta horretarako baliatzen naiz konstituzio batez, asmatzen dut, familia horrek konstituzio bat eukiko balu, nolakoa litzateken konstituzio hori afektuai dagokien partea denez, eta horrela ulertzen daia hasieratik, zergatik hitz egiten dioten elkarri horrela, edo zer dagoen horren atzean, konfigurazio dagoen. Irakurlearen txokora dakardan liburua, eta aholkatu nahi dizuedana, Odolekoak izenekoa da, Zumarragako Antxine Mendizabale idatzia. Bertan Iruñan kokatzen da historia, eta denboran Gerraostetik 2000ko hamarkadarako ibilbidea egiten du. Familia baten bitartez kontatzen zaigu denbora tarte horretan gertatutako guztia. Familia horretako 3 belaunaldi edo igarotzen dira, eta haiei gertatutako harreman kontuak eta bestelako historiak dakarzkigu egileak. Garrantzitsuena, amona, alaba eta emakumeen arteko harremana bada ere, fondoan gertaera historiko batzuk daude,
eta, bueno, daude gerraosteko frankismoa garaia, demokrazia edo transizioaren garaia, eta hor gertatutako, bueno, hainbat borroka eta hainbat kontu. Nik uste dut, nahiko eleberri ongi egituratutakoa dela, personaien perfil psikologikoa nahiko ongi dago, batez ere Matilde emakume zaharrenaren perfila, eta aurkatzeko moduko liburua dela. Hasierako atalean alabaden narratzaileak bere aur ikuskeratik aita mozkortiari begiratzen dio eta erabakitzen du soldadu edo ikusten da alaba soldadu gisa eta gainera soldadu horren koronela bezala eta momentu horretatik aurrera esan daiteke pareta bat eraikitzen duela. Bai, azken batean alabak alaba oso kontziente da umeetatik, nolakoa den bere aita, edo zer den bere aita, edo ze kalte eragin diezaioken bere aitak. Eta horren aurrean superbibentzia instintu gisa, isiltasunaren alde egiten du. Orduan, estoikotasun horrek mantenduko du erdi burutik sano, alaba hori, hori izango da bere burruka, isiltasunaren alegia. Horre bidez zer lortzen du, ez diazu kalterik egingo, baina pozik ere ez diazu sortuko, orduan horregatik esaten da, ni naiz nire batzuetan oso zaila da, horri eustea, orduan alabak horregatik dio, bera dela bere soldadu, baina baita ere bere koronen, azkenean berak jarritako arau bati egin behar dio kasu, eta kasu egitez baldin badio zigorra ere norbera jartzen dio bere buruari, eta isiltasun hori hortatik jaiotzen da liburu hau. Zure bizitzaren parte batetan oinarrituta dagoen eleberri honetan inkontzienteak ere bere papera izan du idazteko prozesuan? Bai, dudarik gabe. Azken batean, horre, aipatu dute hasierako aipuetako bat, Dona Jara Guirena, baina badago beste bat, Mogiz Belanxotena, eta hemen dio, utz diezaiogun ondamendiari hitz egiten, eta hitz egiten utzi diezaiogun hortan, kabida dauka, nola inkonstienteak. Azken batean, nik neuzkan helburu batzuk, nik neuzkan personaje batzuk, nik neuzkan kontatu nahi batzuk, baina segituan ulertu nuen, horri, neuzkan ogarra asko idatzita, baina jarri nintzenean, liburuari ekiteko garaia da hau, aipu hori izan zen jarri nuen lehena, eta mantra bezala funtzionatu izan dit, eta nolabaiteko trantzea bilatu dut idazketan, hain zuzen ere, nik baneukala kontatu beharreko guztia, hori banekien, ez neukan horren faltarik, baina asmatu behar nuen, utzi behar nuen, ireki egin behar nuen iturria. Eta hor, inkonstienteak funtzio importantea jokatu du, inkonstientea batetik eta instintoak bestetik ere bai. Harritu zaituzten gauzak aurkitu dituzu? Bai, harritu nauten gauzak berraurkitu ditut, segurazki, banekien hor zeudela, susmatzen nuen hor egon zitezkeela, baina egia da, liburua idatzi eta gero iritsi nintzela konklusio batera, eta nik ez nuen uste hori idatziko nuenik liburua idazten hasi nintzenean, eta zen maitasun istorioa zala, eta nik hori ez nekien. Lehendabiziko zatian, aurrak hitz egiten duenean, ikusten da amorru bat eta gero helduaroko emakumearen bidez amorru hori maitasuna bilakatzen dela. Badago progresio bat kontaketa horretan. Bai, badago progresio bat, baina progresio horren alde ederra, esan ezagun oso bukaeran dator eta esango nuke gainera modu ez konstiente batean gertatzen dela, esango nuke liburuaren idazketan egon badaun bezala, bizitza realan agian etzen hain argia izan edo hain konstientea izan, baina bai, azkenean badago, amorru haundia dago, frustrazio haundia dago, tristura dago, mina dago, batez ere esango nuke, mina dago,
Eta horren azkenean, nora iristen den hori, ez bakarri maitasunera, gehiegi murriztea litzateke uste dut, baina badago hori ere, eta hori adibidez aurkikuntza txiki bat izan da. Liburu honetan zerbaitek atentzioa ematen baldin badu forma dela esan daiteke, eta esaten da liburu bakoitzak bere baitan daramala idazteko forma propioa, eta aurkitu egin behar dela forma hori. Bai, hemen ere lotzen dut azkenean hondamendiak hitz egin dezala horrekin, ez? Nik argi neukan ezin nuela hau modu lineal batean kontatu. Hori oso ezin niola egitura klasiko bati jarraitu hau kontatzerakoan. Azken batean imposiblea da. Ezin dezu labur bildu edo murriztu linealtasun batera 40 urteko bizitza baten mugarriak modu ordenatu batean. Hain zuzen ere, kaos bat izan delako. Hondamendia kaos bat da, kaotikoa da. Beraz, kaotikotasun hori ere idazkera nahi nuen islatu. Horregatik, hainbeste puska, horregatik hainbeste estilo, horregatik ahots diferenteak. Hori oso argi neukan maila hasieratik. Ez dago kasi dialogorik edo egotekotan oso gutxi eskasak dira. Aita eta amaren ahotsan jartzen duzunean esaldiren bat, azpian dio esaten du. Horrek distantzia sideral bat ematen dio esaldiari, esandakoari, edo horrela bilatutako efektu bat da, edo formaren mesedean aukeratutako erabakia da. Gauza diferenteak daude. Uste dute dio hori jartzeak nolaiteko erritmoa ematen diola kontakizun osoari eta lotura bat eta koherentzia bat baita ere. Dioten personak diferenteak dira, baina dio hori narratzailearen zera bada, hitz bada. Orduan horrek batetik ematen dio koherentzia. Gero badago errealismo bilaketa bat, errealismoaren bilaketa bat, ez nuen artifizialdu nahi esanez, edo aipatuz dioren partez beste aditz bat, edo erretzen zuen bitartean, edo nobeletan hainbeste egiten den hori, eta batzutan oso orduri jartzen nagoen zerbait da, ikusten dut, egilea sinonimo horien bila, eta hemen artifizio hori ez nuen nahi. Etzegoen horrela zan, horrela da, nola brutaltasun hori, nolait esan, hola izan behar zuen jasua, eta horregatik hartu nuen erabaki hori, ez nuen edertu nahi izan. Claudia Rankine afroamerikarraren Citizen. Egiten du ez fikziozko poesia. Esan nahi dut, poesia zer den, erabat aldatu egin du. Sartzen ditu teknologia berriak liburuan, sartzen du saiakera, sartzen ditu ahots desberdinak. Zer da poesia? Buruan daukazun hori erabat aldatu. Eta irakurri Claudia Rankineren Citizen. Gotzon Garateren izugarri berria aukeratu dut aisialdirako, ze iruditzen zait askotan oso bezperan idatzitako liburuak atzo bertan ahaztu egiten ditugula oso azkar, ezta? Eta batzutan oso ondo egindakoak, eta ez dira egin ordutik asko hobeak literatura beltzaren esparruan, horren beste Gotzon Garaterenak bezala. Eta izurri berria de liburu bat apasionantea, gauza asko oso ondo eginda dituena, eta bukaera zoragarri bat, erdi tragikoa, erdi komediaskoa proposatzen duena. Lapurtzeko modukoa iruditzen zait Garbine Larrearen sendabelarrek dakitena. Lapurtzekotan bestsellerrak lapurtu behar direlako, eta liburu hau nahiko bestsellerra da, eta gainera osasunarekin dauka zer ikusia, eta osasuna dano interesatzen zaigu, eta niri ere bai. Azaleko gaitzen zainketa egiteko erabiliko dugu, azalean igurtzita, baina zauriak, hozkadak edo ziztadak sendatu behar ditugunean, ukendu hau gaza batean ipini, eta ondoren, azalean itxatxita gau osoan edukitzea gomendatzen dugu. Laugarren atalean aitaren ahotsa entzungo du irakurleak lehen aldiz soldaduzkan zegoela amari bidaltzen zizkion gutunen bidez, eta hor ere jabetuko da irakurlea garai hartako testu ingurua zein izan zen.
Bai, hori izan zen, liburua idazten hasita egindako aurkikuntza bat. Nire aizpak aurkitu ziduen gutun sorta hori, eta dudari gabe erabaki nuen gutun horiek sartza liburuan, ze hain zuzen ere, ziren esaten ari nintzen, idazten ari nintzenaren kontrapixua, ez? Behar nuen, ez? Etengabe esaten nuen, behar dut hemen aitaren ahotsa, ez? Ez bakarrik alabarena, baizik eta baita aitarena ere. Eta agertu ziren gutun horiek. Eta oso argigarriak dira gutun horiek, ze nik uste dut oso ondo jasotzen dutela bere ahotsa, bere bizitzeko modua, alkoholarekin zeukan harreman hori ja, ezakite gutunetan 18 urte zeuzkan eta dagoeneko ikusten da, ez badagoela hor ihesbide bat, ez lotura arraro bat, ez batean ere gutunetan aurrera ginala ere ikusten da emozionalki suntsituago dagoela bera, ez? Eta gainera gero nahi gabere ni agertzen naiz, espero gabe, ez? Orduan, klaro, horrelako material bat, bai, ezin nuen hori, sartu gabe utzi, ez da, gainera aurkitu genuen modua nahi genuen, nahi nuen bezala itzuliak izan zitezen, ni saiatu nintzen, gutun horiek, gaztelera zeuden gutun horiek euskarara pasatzen, baina ez duen lortzen behar den aldarte edo doinua, izan ez duen idatzi esaldi bakar bat ere, duen lortu ere impulsa hori egiteko, eta azkenean Jose Mari Berasategik egin du lan zoragarri bat, garaiko euskarara eta horretako euskara izan ziteken horretara, beti ere kontuan izan dago ere artifizioa dela, ekarrita gutun horiek, ez, eta norako alitzateken aita hori euskeraz idatzi izan balitu, euskeraz jakin izan balu, nolakoak lirateken gutun horiek eta gutun horietan esaten dituenak. Eta alde horretatik ere bada liburuan nolabaiteko elkarrizketa bat aita eta alabaren artean, eta baita ere biziraupen istorioa, lehen esan duzun bezala. Bai, azkenean nik uste dut liburuan monologo behartu baten antzera hasten dela, monologo behartu esaten dut, berak isiltasun paktu bat egiten duelako bere buruarekin, alabak, esan nahi dut, baina buaier bat da, ez? Pelikula hortan da begira dagoena, epaile lanetan dagoena, notario lanetan dagoena, eta hor ikusi juzgatzen eta jasotzen dituenak liburuan daude. Personaje asko dago liburuan, ez da bakarrik aita alaben arteko harremana, baizik eta amak ere presentzia handia dauka, eta bestelako personajeek ere, baina egia da, eta nire beldurra pixkat hori izan, monologoaren itxura hartze zakela, ez? Orduan, justu, dialogo bat sortzen da gutun hauek sartzean, ez? Zera hortan, zazkenean, nolabaiteko kokapen bat dago, eta berandu etorritako esplikazio bat ere bai, ez? Soldaduzka bazatako, minak eta amorru hori, ez? Urruti egotearena, ez? Azkenean, pixka funtzionatzen du, badirudi urrutitasun hori, ez? Errepikatzen dela liburu guztian zehar, ez? Aita distante hori. Bai, eta bera ere familia distante baten seme izan da garai zail batzutan kokatuta. Hori da, hori gutunetan agertzen da bere ahots propioa, baina baita ere agertzen da gutunen aurretik ere alaba ume deneko kontakizunetan, edo adolescente deneko kontakizunetan ere, ez? Agertzen da, nolakoa den familia horren konposizioa ere, ez? Nondik datorren aita hori. Familiarki, geografikoki, historikoki, sozialki, ekonomikoki, eta horiek denek, aldagai horiek guztiek eragin zuzen daukate gure izateko moduan. Zaila izaten da asko maite duzun idazle batengan pentsatzea, batzuetan bat baino gehiago izaten dialako, baina nire kasuan nahiko azkar etorri zitzaidan Anierno
badelako idazle bat urte askotan irakurtzen joan naizena, ez? Liburu asko idazten ditut, eta 16 urte nituenen edo deskubritu nun, eta azkeneko liburua udantan irakurri diot, ez? Bera autofikzioagatik da ezaguna, baina nik uste niri engantzatzen hauena da egunerokotasuneko gauza sinpleenak kontatzeko edo jasotzeko daukan kapazidade hori, ez? Convives délimitaient les espaces de la jeunesse, la campagne et les fermes où de mémoire bereztasun handi bat da, pudore eza, ez? Azkenean bere bizitza pertsonaletik hartutako historia jasotzen ditu, eta tapatu gabe, mai gaineratu, ez? Esan hau naiz ni eta hau pasa zitzaidan, ez? La matière sur laquelle je travaille, c'est toujours ma vie, mon expérience personnelle. Lehena irakurri niona pasio hutsa izan zen, eta akaso hori da pizgarria, ez? Bere idazketara gerturatzeko, baina egia da gertakizunak bereziki markatu ninduela, ez? Abortuaren inguruko historioa da, Frantzian abortatzea legala etzen garaietan, ez? Ez hain urrun denboran da, akaso horrek inpaktatu ninduen, ez? Eta gainera, detaile guztiekin, ez? Eta nik uste dut honek, hori, ez? 16-17 edo urteren bueltan irakurri nionean, kontzientzia feminista ere areagotzea ekarri zidala, ez? Kasualitatez bada, norbait bere biografiaz bastante dakiguna, berari esker, ez? Hamarkadak damazki bere bizitza kontatzen, eta badago sentsazio raro hori ezagutuko bazenu bezala, ez? Infantziatik hasi eta gaurdaino, ez? Je ne pensais pas que je pouvais changer peut-être la vie des gens. Et ça a été une découverte extrêmement... Nik uste dut badala kontzientzia feminista, ez da emakume izatearen kontzientzia oso presente daukan norbait, eta bere autobiografia hortik irakurtzen jakin duen norbait izan dela, ez? Ma vision du monde et de moi-même s'en trouverait... Eta gainera oso idazle prolifiko bat da, beraz, ez dakizu oraindik zenbat historia falta diran kontatzeko, ez? Zenbat udara, zenbat askari, zenbat opor, ez? J'ai toujours eu envie d'écrire des livres dont il me soit ensuite impossible de parler, qui rendent le regard d'autrui insoutenable. Alabak modu askotara aitari mozkorti deitzen dio, oso gutxitan aipatzen du alkoholikoa zenik. Zergatik modu bat bai eta bestea ez? Nik uste dute alkoholiko hitzak esan nahi duela gaixotasuna. Nolait hitz teknikoa litzateke, ez? Ohitura, adikzio baten, bizitzeko modu baten, menpekotasun baten hitz teknikoa. Eta Alabak ez du inoiz onartzen teknikoa izan daitekenik hori. Borondate falta leporatzen dio, denbora guztian, leporatu gabe, baina sinetsita dago, azken batean nahiko balu, alko lukela, horregatik erabiltzen du batzuetan ere burla, Marxen aipu bat erabiltzen da, esaten da, nahikoa lotxaraziko bagenu menpeko dan hori, adorea lortuko luke, menpeko horrek bere gainetik dagoenaren kontra altxatzeko, Eta Alabak hori ere erabiltzen du, erabil nahi du, aitaren kontra. Orduan, borroka hortan ez du amore ematen Alabak eta ez du inoiz erabiltzen alkoholiko hitza. Badago liburu honetan pertsonaia bat zeina ama mozkorra den, eta nik uste dut hain justu detaile hori dela narratzaileari ahaldundu egiten diona. Badago personaje bat, Goizeder izenekoa, dela narratzailearen gelakidea, eta zeinaren ama alkoholikoa denez. Orduan gauza jakina da, bere ama alkoholikoa dela, bere alkoholikotasuna beste modu batera eramaten duelako, edo behintzat motibo diferentengatik jende guztiak daki eta jende guztiak epaitzen. Segurazki ama bat zelako baita ere, eta ez aita bat. Orduan, narratzaileari oso ondo datorkio, pariaren etiketa bere gana zuzentzea. Eta oso modu krudelean xasatzen du, narratzaileak xasatzen du jendia, klasekideak, ikus dezaten etxe hori
benetan infernua zer den hori da, ez? Eta goizeder da paria bat, ez? Eta guazen parre egitea, ez? Nolait ere, berak bere burua babesten du eta begiradak ebitatzen ditu, ez? Modu horretara, baina bullying saio ikaragarri handi bada bai. Kaixo guztioi, nire izena Andere Garabita da eta gaur Tinta bihotz izeneko liburuari buruz hitz egingo dizuet Booktuber Boom lehiaketarako. Idazlea Cornelia Funk da eta misteriozko eta fantasiazko gazteen eleberria da. Gure protagonista Megi du izena, 12 urteko neska, liburuak biziki maite dituena. Bueno, ni bezala. Bere aita Modu izena, izena raroa, Eta Megi arekin bizi da. Gau batean, Zutontzi izeneko gizon bitzi bat agertzen zaie etxeko patioan. Mori izen arraro bat deituz. Mihi zorgin du. Gau hartatik aurrera, Megiren bizitza izugarrizko giroa hartzen du. Eta bere aita eta berak ahalmen berezi bat dutela ikasten du. Liburu bat ozenki irakurtzean, liburu hartako pertsonaiak bizira ekartzea da. Baina botere horrek prezio bat du, nola ez. Liburutatik ateratako pertsonai bakoitzeko benetazko pertsona bat sartzen da liburuan. Betirako? Ez dakigu. Pertsonalki, izugarriz gustatu egin zait istorioa, fantasiaz beteta dagoelako, eta niri liburu hauek pilo bat gustatzen zaizkidalako. Egia da, momentu batzuetan, apur bat aspergarria egin zaidala istorioa, liburu hau apur bat luzea delako. Baina generalki, super ondo egon da, eta pilo bat gomendatzen dut. Duan, jada dakizue, zoazte Tinta bihotz irakurtzera. Agur! Iruditzen zait, liburu honen ernamuina dagoela bihotz handiegiko niregandik espero zen ipuinean. Bai, hor badago ipuin bat, ez? Niregandik espero zen ipuin hortan kontatzen da kronologia bat dago, esan nuke dela nire ipuin autobiografikoena, bakarra ez bada, eta hor bai kontatzen da, nire bizipen batzuk. Printza batzuk, ulertzen direnak ondoren, liburu hau irakurtzean behar da. Hori da, eta eraikuntzarako materialan, printza horiek beste arnaz bat hartzen dute, beste... Bai, uste dut ondo ikusi duzula, horatze dut hori idazten ari nintzenean, ze hori bihotz handigia idatzi aurretik idatzi nuen Erlearako Bernard Atxagaren enkarguz, eta oraindik ez nekien zergatik idatzi nuen. Eta liburu hau idazten hasi nintzen, eraikuntzarako materiala idazten hasi nintzenean, bueltatu egin nintzen horra, eta hor bai hartu zuen, eskatzen zuen dimensioa. Terapeutikoa da horrelako eleberri bat idaztea? Terapeutikoa, zait, gehiagi gustatzen hitzak euki hitzaken konnotazioa, baina terapeutikoa sendatzaile gisa ikuste balin badugu. Parte batean bai, batez ere zerbait kontatzeak, edo zerbait abesteak, edo zerbait idazteak, edo zerbait filmatzeak, zerbait hori beste toki batera eramaten duelako. Azkenean, metamorfosi bat, metabolizatze bat dago, eta hori ja ez da ez gauza ridikulo bat, da gauza ridikulo baten kontakizuna, edo ez da gauza mingarri bat, da gauza mingarri baten inguruan egindako novela bat, ez? Orduan nola bat ere materializatu egiten da beste zerbait hortan. Urrundu egiten duzu, ez? Eta alde hortatik dudari gabe. Norberaren esperientzian oinarritutako honelako kontakizun baten ondoren juzgatua izatearen beldurra agertzen da? Bai, dudari gabe. Horrela sentitu izan zara? Bai. Baina, esan beharra dakat, harritu egin nahuela onerako, jende asko, irakurle asko hurbildu zaizkit, edo idatziz, edo hurbildu fisikoki, esatera, ez, normalean erabiltzen den hitza da oso gertutik tokatzen zait, ez, eta batzuk hortik haratago joaten dira, eta kontatzi zute, bere aita, bere ama, bere anaia, bere zaizerrez. Eta asko harritu nau oso onerako gainera, jendearen gehiengoak, edo hala iruditu zait, ez duela morbotik irakurri.
Orduan ere apustua zala novela bat egitea. Jendeak novela moduan irakurri duela, naiz eta jakin, distantzia txikia egon daitekela idazlearen eta narratzailearen bizipenen artean, baina oso esker onego nago alde hortatik irakurlegoarekin. Baita ni ezautzen nautenekin eta nire familia edo ez du sentitu lako epairik eta banuen beldurra. Hendaia aldeko etxe bat. Bizitzako azken urteen eszenatokiaren bila dabilen protagonista. Arantxa Urreta Bizkaia ezagun baten pasartean inspiratu da 6 urtean lehena duen novela argitaratzeko. 3 pertsonaia eta 3 ahotseko novela. Leandro, Juan eta Paula Sandi Usterri egoitzan ezagutzen dira. Oso desberdinak izanik, amankomunean, iluntasunetik ihes egiteko maitasuna dute. Etxeko txikienek literatura ez ezaguna duten mundua ulertzeko tresna dute. Ipuin ilustratu honekin, mimatuz kolektiboak tabuak zokoratu eta umei abortuari buruz hitz egin nahi izan die. Eraikuntzarako makinaria alokatzen duen enpresa batean gaude, oso metafora egokia iruditzen zait bizi dugun garairako. Eraikitzeko deseraiki egin behar da, suntsitu egin behar da, eraitsi egin behar da, hori ezinbestekoa da. Izan komun bat eraiki nahi duguna edo etxe bizitza bat edo herri bat berdin du, zertaz ari garen. Problema izan daiteke eraisteari gustu gehiegin hartzea eta bakarrik plazerra aurkitzea, aurrek bezala, suntsitze lan hoitan. Beraz, hoixe, edonola ere horrelako tokietan beti dago hautsa, ikuitza ezula, beti gelituko zaizkizu atzmarkak txurituta, eta aldi berean ikuitu ezun hortan gelditzen dira gure lorratzak, ez? Orduan, dialogo hori ere, izan nahi dugunaren eta garenaren arteko hori, importantea eta interesantea.